Arratsaldeon bostoita kaixo hori jo, gaurko jarduna hasi nahi nuke serio, nerbiuak etxian utzi nahi redio, orain egin behar da zer remedio, ondorengo negarrak ez baitu balio. Honekin dei gentzake, noiz naita nora nahi, ni banaiz mobil gabe, bizi jaiteko gai, ta horregatik gaurkuan eman adiot jai, beraga bere bizi, bai naiteke alai. Bueno, ofizietako gaiak holaxe esaten du. Zuk, Aritz, maitasun gutunen sariketa bat irabazi duzu. Parrandara irten eta bertako poema batekin Jon seduzitzen saiatu zen. Zuk, Aritz, maitasun gutunen sariketa bat irabazi duzu eta parrandara aterata bertako poema batekin Jon seduzitzen saiatu zen. Bina bertso, zortzeko handian, Aritz esaten. Poema baten bildua nuen, bihotzak zioen dena, eta parrandan erabiltzea, pentsatu nuen urrena. Naiz sariketa irabazteak, postua zidan barrena, zure bihotza litzateke Jon, saririkan ederrena. Aritz etxean zu hor zabiltza, beti poemak pentsatzen, gaur maite zaitut bota didazu, ta gainera nahiko zen. Naizta poemek sarri askotan bihotza duten xamurtzen, aurretik prestautakoek Aritz bat ez dute betetzen. Orduan zure goxagarri da Jon papatekotasuna, tan ikuste dut posible dala gure arteko maitasuna. Hogei lerrotan dena sartzeko nolako estuasuna, atoz nerekin ta esango dizut poeman jartzen ez duna. Diozu posible izan leike gure arteko maitasuna, baina erlazio honetan nik topatu dut gaur asuna. Ez naiz zurekin joango, ezin didazu esan laguna, idatzitako poema bidez ere esan, idatzitako poema bidez esan ez didazuna.
Ariketa honetan lehen da bizi hasierako puntu bat jarko diogu, eta gero bakarka bertso bat kantatu dezaten, gaia. Holaxe dio puntua. Mendira joatea ez da plan makala. Bertara abitu nahi dut berehala, baino eguraldiak hobetu dezala, gailurra ikutzeko nola edo ala. Eta bakarka nahi duzut doinutan neurrian bertso bat osatu ezazun, hau dezu gaia. Lehen da bizikoz, eskalatzera joateko plana egin dezue lagun artean. Igo behar dezuen paretaren aurrean, tresna eta soka guztiak soinean jartzen ari zea. Lehen da bizikoz, eskalatzera joateko plana egin duen lagun artean. Igo behar duen paretan aurren, tresna eta soka guztik soinen jartzen hasi da. Soka eta krampoi abitu gera, etxe aldetik kompleto, baino gaur ere paret aurrean, nere beldurren menpeko. Eta pareta honek dituen 40 metro tarteko, baino lagunei ala esan diet, lotxetan ez gelditzeko, hor gora zerta hilo behar dut, gero berriro jeisteko. Gaurko hontan etorri zeate, zuek hori jo aldera, ta eskerrik asko egoteatik beti nerekin batera. Hemen dijetxi ta noa mendi, ta maian alda menera, ta saioa ona atera danez, egualdilaren antzera, final handian espaldin bada playan elkartuko